Europako nekazaritzako politika bateratua berri onartu eta bideratu behar du. Une estrategiko batean aurkitzen gara, 2020 urteari begira, sektorearen ondorengo 7 urteak antolatzen. Elkarrekin egin behar dugu, elkarren artean egin behar dugu, sektoreak eta erakundeak. Laguntzea horiek ondo bideratzeko, sektorearen aldeko laguntzak lortzeko, berrikuntza bultzatzeko eta batez ere lehiakortasuna irabazteko. Eusko Jaurlaritzak gaur ez dago hemen sailburu anderea, Txinan dagoelako, baina bai sailburu ordea. Eusko Jaurlaritzak eta beste gainontzeko erakundeak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta baita udalak ere bai, elkarlanerako konpromisoa hartu egin dugu eta Eusko Jaurlaritzak hain zuzen ere, nekazaritza sektore indartsu bat eta gure landa inguruneak bizirik jarrai dezaten. Bide honetatik jarraitu behar dugu. Elkarlanean, auzolanean, sektore honetako langile zareten guztiok bizikalitatearen alde eginez bizikalitatea irabazteko.